Eta eneko taino Izalarra. Epaile lanetan Euskal Herriko Federazioako bi epaile ditugu. Josu Miradi. Eta Eduardo Arriola Txertudi. Hau eba gure gorko protagonistak eta hau da herrikiroletako saio potente bat. Astera goaz! Eo da, Azkoitarraren hasida. Leta izikoa, zazpi segundu egundu. Gero, Debo Azkoitarra, aipatu ditugu. Gaina Mario Bigarren ari hogeita bizarrekoa. Azken aurrekoa, hogeita hemezortzi segundu. Badeko azkena, heldu dio, atera ere bai. Eskoak aldatu, sartu barru
honentzat ere, lau harri. Horda joki bigarren jaso egin, 22 segunduren artean. Azken aurreko segundu gaudela, 48 orain, 50. Ordu baina. Orda udane, 102 kilo. Gaina ona. Hauda, zortzi eta bederatzi segundoren artean. Bigarren jaso. Udanen, harri atera, eskuak aldatu, sartu gorputzean. Kolpe bat eta berdin du. Ez dago. Hobeto egiteri, azkeneko gasoaldia, hauko dane.
Aurreko partida batean, 74 segunduren artean, bigarrenean egin duta, guian daude, 9 segundu. Hirugarrena, 5 segundu dio, 5 segundu, lau, lan erdia, 22 segundu. 5, 6 segundu dira jo. 6, 22 segundu. Abayo, azken aurrekoa, zazpi, zamarreko pasadia, 9 segundu. Bizi jokin ere, 74 segunduren artean. Bi, 9. Hiru, kepala ostetan artean, antzeko denboratan. 6, 22, azken aurrekoa. Zazpi, gantza betegan, azkena. 40, 2 segundu bat azken bezala.
Neko! Aupa Neko! Tahu.
Udane Euskaldantza. Egungo behikidugu, argi bertakularra. Eta taldeko kidei zorionak ematen. Zozketa ipardeu, azpiko horre. Azpiko